Ingurura goaz, Joseba Urkiola protagonistaren bat ez zure inguruan? Alaxe da bai, Anoetako prentsa inguruan gaude eta ja dutxatuta, dutxea gozo hartuta, aurreko denboraldian ez genuena paradarik izan Beñat Etxebarriarekin hitz egiteko, aurreko denboraldian debuta egin zuen 3 koloredunarekin, gaurko honetan partida jokatu eta hitz batzuk kenduko dizkiogu. Bueno, Beñat, zorionak eginiko lanearengatik, gozatu ederra eman diozue gaurkoan Anoetara etorritako zalei. Bai, eskerrik asko, aurten bai, hasiatik olgeot eta gusture egonaz. Eta bueno, hori kanpan ikusi dez, gusture egona zela eta, bueno, ni bakarrik ez, danako egon gara gusture eta hori kanpan notaudez. Denboraldian zehar Euskal Herrian hemen esaten da ez, Reala eta Atletiken artean badaudela, pike normalak, baina gaurkoan jokalari guztiak nabari da giro on batean barneratuta daukazula, klimas bikaina bizi duzuela eta hori gaurkoan zelaian ondo erakutsarazi duzue. Bai, danak amengoak gara, Euskal Herriko gara. Eta egia esan, hori kanpo futbolan nota goiten da, eta egia esan, gure hartan giro hona dagoenez, resultauek esaten da hori ez. Gainera, placer bat izango da ez, Jose Maria Morrortu eta Mikel Etxarri bezalako irakasleekin, 48 ordu badira ere, hoietaz futbolaren inguruan ikasi eta ikustea. Bai, danagaitik zer ikasten da ez, eta honikaz biekaz nik asko ikisten dut, horien lehen urtean eta horien urtean asko ikasiot, eta bueno, espero dut gehiago ikasteaz. 2012 zoragarria osatu duzu, bitxia dirudien arren, baina beti saldeko zaleak zure ritmoa edo zure gitarra soinuak dantzatu beharrean izan dira, gozatu ederrak ematen dituzu Benito Millamarin inguruan. Bueno, astelenean 12 matxak barneratzerakoan, zer eskatuko dio Beñat Igorreko semeak 2013ari? Nik nitzako 2012 zinde urte oso polita, aspektu guztitan, tanto profesional eta etxean eta lagunek hasta dana, eta nik 2013 espero dut, por lo menos bardine izite eta espero dut, apur beto doan ez. Eskerrik asko, eta gu hemendik Euskal Herritik jarraituko dugu zure punte horiek dantzatuaz eta gozatuaz. Eskerrik asko zure hitzengatik gozatu eta urte hasiera bikain bat izan dezazula. Eskerrik asko zuei. Hauetxek izan dira Beñat Etxebarriaren hitzak ikusi duzue, gaurko honetan gustora eginiko lanarekin eroso benetan gozatzen eta gozatu arazten gustora, eta ikusi duzue 2013-2012